Arratsaldeon, ongi etorri. Zalantza sortu zaigu, jartzen zuen bostetan harrera zela eta bosterditan hasten zela lehenengo hitzaldia. Orduan, argi dago batzuek etorri zaretela bostetan hasteko moduan, eta uste dugu beste batzuk iritsiko direla bosterditan hasteko moduan. Bentsa iritsi direnek galdetu digute, baina ez da bosterditan hasten. Orduan, pentsatu duguna da, hasiko garela gu lasai-lasai, eta horrela bosterditan lehenengo hitzaldiarekin puntual hasiko garela. Bai? Baina seguraski tartean, jendea iristen joango da. Bueno, esan bezala, arratsaldeon, oraintxe ontxatera guzkia. Zuetako batzuk, ziurrenik lehenengo aldia da hemen zaudetena, orduan, ondero ditzen bazaizue pixkat etxea bera aurkeztuko dizuetnik, eta gero arduratuko naiz gaurko hizlari bakoitza aurkezteaz. Bai? Ba, hemen zaudete, Hernaniko Kulturarteko Plaza Feministan, iraiaren 11an zabaldu genuen, orduan, oraindik ez dugu urtebete egin, etxea zabaldu genuenetik, baina prozesu luze baten emaitza izan da etxe hau. Badakizue, mugimendu feministak beti aldarrikatu izan du ez, emakumeak biltzeko, saretzeko, formatzeko, alduntzeko espazio propioen beharra, eta Hernanin bagenuen plaza feminista bat, herrirago, zentrorago, baina eraikin handiago baten beharra zegoen, eta 2016an hartu zen erabakia eraikin hau izateko etorkizuneko emakumeen etxea edo plaza feminista. Eta orduan zabaldu zen prozesu bat, Hernaniko 100 emakumetik gorak parte hartu zuena, hor goian dauzkazue argazkiak prozesukoak, eta prozesu hortan erabaki zen etxe hau zer izango zen, ez? Eta, nola antolatuko zen, eta abar. Prozesu hortan, beharretik sortuta baita ere, erabaki zen mugimendu antiarrazista ere, kulturartekotasuna herrian lantzen duen Amer Sausarrazakeria ere etxe hontan egongo zela, eta orduan, hori kontutan hartuta eman zitzaion forma etxe honi, ez da? Izena ere ala jarri zitzaion, Kulturarteko Plaza Feminista, eta, erronka handi bat suposatzen duen zerbait, aukera handi bat bihurtzen ari da, ez? Nola uztartu borroka feminista, borroka antiarrazistarekin, eta aldi berean baita ere udaleko arloa horrela zenez, berdintasuna, kulturartekotasuna eta lankidetza arlo berean biltzen direnez, hemen ere borroka internazionalista nola uztartu etxe berean, ez da? Hortan ari gara, ikusten duzu gela bakoitzak badaukala emakume baten aurpegia, saiatu gara 3 borroka hauek ordezkatzen dituzten pertsona erreferente ezberdinekin izendatzen gela bakoitza, izan da dinez, lortu nahi dugun horren isla modu batean. Ez dut aipatu, baina berdintasun kontseilua dago Hernanin, ia berdintasun arloa sortu zenetik, eta bere eskariz hasi zen prozesu hau, eta orain ere, berdintasun kontseiluan hartzen dira etxe honi lotutako erabaki asko, bentzait, edo gehienak oraingoz. Eraikina zabalik dago astelehenetik larun batera, egunean zehar egun osoz, goizeko 9:30 gaueko 9:30, eta larun batetan ere, goiz eta arratsalde zabalik egoten da. Nahi genuelako gune referentzial bat izatea herrian, feminismoaz, antiarrazismoaz, internazionalismoaz jakin nahi duen edonorentzat irekia, eta hortarako edukitze ditugu gure lankideak, koordinatzaileak harreran, datozenei harrera emateko, hartatzen dituzte baita ere, eta hortarako ere beharra ikusten genuen, indarkeria matxista kasuak jasaten dituzten emakumeek badute aukera zuzenean ona etorri eta hartatuak izateko. Eta hortaz gain ikuste duzu hor dokumentazio gune badaukagula, 3 gai hauen inguruan dokumentazioa, bibliografia konsultatu nahi duen edonorentzat egun osoan zabalik. Dauzkagu gero ikastaro gela ezberdinak, tailerrak, hitzaldiak, ikastaroak denetarik egin ahal izateko. Jabetza eskolak urte asko daramate Hernanin martxan, baina orain gehiena hemen egiten da, jabetza eskola gehienak hemen izaten dira. Aipatu duan udal saila ere, berdintasuna, kulturartekotasuna eta lankidetza danamana horko udal bulegoan dago baita ere kokatuta. Eragile feministek ere bere gela propioa daukate, beraiek antolatuta.
eta esan bezala SOS Amerarrazakeriaren bulegoa ere hemen dago, eta jatorri ezberdinetako hernaniarrei harrera eta aholkularitza eskaintzen diete bertan. Eta hortaz gain, zerbitzu ezberdinak eskaintzen ditugu, sexu aholkularitza eta aholkularitza juridikoa eskaintzen diogu indarkeria mota ezberdinak bizitzen dituzten emakumei, eta horiek aholkularitza geletan ematen dira. Eta badaukagu baita ere indarkeria matxista jasan duten emakumeentzako elkar zaintzarako talde bat, psikologo bat egidatuta, eta hori ere, talde hori ere hemen biltzen da. Uste dut etzaidala beste zerbitzurik eta ez errazten, gutxo gara bera. Aipatzea hori ez, badela askok esan zieten nik uste prozesuan zebiltzatenei erokeria bat zela, inbeste gai uztartzea, egia da, bagian, dauden beste emakume etxeekin ezberdintasun batzu dauzkala, baina guretzat esan bezala aukera bat izaten ari da. Hemen antolatzen den guztiak ezinbestean eduki behar duelako ez, ikuspegi feminista, antiarrazista eta dekoloniala modu batean, erresten digulako ez, elkarren begiratik antolatzea gauzak, eta gaur hona ekartzen dugun jardunaldiak ere badu hortatik pixka bat ez. Berez 2020an egitera zijoazten jardunaldi batzuk dira, gaur hasten ditugunak, pandemiak 2 aldiz atzeratu dizkigu, askoren buruko minerako, baina atzeratu izanari esker, hemen egin ahal izan ditugu, hasieran ez ziren hemen, eta gaur eta bihar, hemen egingo dira jardunaldi hauek, ezta? Zaintza sarituko gara, eta zaintzak, eremu askotatik hitz egin dezakegu zaintzari buruz, baina sistema honek gure bizitza sostengatzeko lurralde batzuen eta gorputz batzuen gainetik egiten duenez, gorputz batzuen gainean egiten duenez, ezinbestean zaintza hitz egingo badugu, feminismotik hitz egin beharko dugu, antiarrazismotik eta internazionalismotik, ez da? Orduan, zentzua asko dauka, hemen egiteak jardunaldi hauek. Ez dakit orduz zen muzgoa zen, ondik ez? Bale. Ja, oin? Ja, bueno. Eguna hola dago. Bale. Orduan, zaintzari dagokion garrantzia emateko eta gure bizitzetan daukan garrantzia aitortzeko era aitortza politikoa ematea dagokio. Orduan, gaurko jardunaldia hasi nahi genuen, Hernaniko alkateari hitz emanez, Xabier Lertxundi astea suinzarra. Eta hori, berekin hasiko dugu gaurko jardunaldia, gero asmoa da mugimendu feministako, gaia kokatzea da gaurko asmoa, zaintzaz ari garenean, zertaz ari garen pixka bat kokatzea. Bihar izango ditugu kanpotik ekarritako esperientzia esanguratsu batzuk, eta gero zabalduko dugu tartea bihar ja amaieran, elkarren artean eztabaidatzeko zaintzaren arloan zer egin dezakegun Hernanin. Orduan hori da, gaurko plana, gaur 8:30 aldera arte egongo gara hemen, eta hoixe, berriz ere mila esker, eta Xabi, zuri pasatze gizutitza. Eskerrik asko Itxaso, atxaldon denei, ongi etorri Hernaniko Kulturarteko Plaza Feministara. Itxasok esan duen bezala, zaintzan gaia gutzako estrategikoa bada eta bazan importantea ez zerbitzu sozialetatik bakarrik, zaintza beharra duten pertsonain zentratuta, edo berdintasun sailetik bakarrik eramatia zaintzailei begirako, ez? Zerbait transversalago izatea, eta horregatik, beak esan duen bezala, alkatetzatik bertatik ere gaur hemen sarrera ematen egotia behintzat importantea iruditzen ditzaigun. Itxasok ni aurkeztu nau, bere buru aurkeztu gabe, Itxaso Lekona Legorburu, Hernaniko udaleko berdintasun zinegotzia da. Eta beak esan bezala, ez? Hernanin, bere alde ona izan du, 3 aldiz, edo 3. antolatu alizateak jardunaldeak, bitan bertan bera uztiak, teknikariak akatuko naute hau esatian, ze bezperetan horreoten ginean bertan bera utziko dugu ez, bai ez, eta askotanik esan hobe dugu bertan bera utzi. Baina uste honek aukera mandigula Hernaniri dagokionez jardunaldi borobilago bat izan eta eduki gehiago ekartzeko, ez? Gaur Hernaniko hainbat esperientzi azaltzeko aukera izango dalako 2020an oraindik martxan jarri gabe zeudenak, ez? Hernanin aurretik ere bagentu zen pentsatzen, baina gauza askotan bezala pandemiak gauza asko azeleratu intzitun, ez?
eta gauza asko agerin utzi zitun. Gu bagen biltzan hausnartzen pentsatzen Hernanin nola erantzungo dieu oinarrizko beharrei, ez? Eta pandemiak agerin utzizun oinarrizko beharrak establezitua zegoen sistemak ez zitula erantzuten, ez? Eta pixka eta hausnarketa horrekin hasi ginen. Nik beti adibide berdina jartzet, ez? Pandemia hasi zan garai hartan, Hernaniko adinekoen egoitza, Hernaniko udalak zuzenean gestionatzezun, oain ja aldundia gestionatzen du, eta goatzen naiz arazoak zeudela maskariak eukitzeko, ez? Momentu hortan denek ez genitun behar, baino bertan bizizianek eta langileek bai. Eta nola, herriko jendea harrerara etortze zan, goatzen ez goiz batean nik bertan nola, eta pertsona bat harrerara etorri zan, nik denbora dukat, nik josten dakit, esan ze behar dezuen, ez? Eta guk mainderezarrak pasatze genizkion, eta behaiek ematez izkiguten maskariak ja josiak. Adibide hau zertako kontatzet, edo zeatik kontatzet, nolabait representatzen dulako oinarrizko beharrei herritik edo modu komunitario batean nola erantzun zitzaion, ez? Eta horrek nolabait ere hausnartza eraman gintun eta plan estrategiko bat eitea Hernanin, ez? Hernani buru jabe. Jardunaldi hautako logoan ere ikusten dezu, ez? Nolabait, sektore estrategiko batzuk bereizi ditugu, oinarrizko beharrei nola erantzun bat diseinatuko duna, ez? Betire lurraldetasuna eta tokiko garapen jasangarria kontutan eukitzeko. Eta nola ez, eta zentratuz gaurko gaira, gutzako sektore estrategiko bat zaintzarena zan. Eta ikusten dezue, proiektu, Hernani Burujabe proiektu estrategikoan bere lekua ere badula beste sektorekin batea. Zergatik zaintza beharra badagolako, beti egondalako eta egongo dalako, eta jendartean garapena ikusten aiganenean zaintza beharroiek desberdintzen edo beste moduk batekoak izaten jongo dira. Ikusten dugu zea demografikoakin, datu demografikoakin, gero eta zar gehiago izango gehala, behar gehiago eta gehiago bizi gehala eta zaintza behar gehiago izango ditugula, ez? Orduan, zaintza hitz egiten dugunean, bada zaintza behar hoiei nola erantzuna eman, zaintza behar dunari nola erantzungo diogu, eta hor bada gabiltza proiektuekin eta lanian, baina argi genuna zan, ezin genuna zan, petatxo bat jarri behar bati zula handi bat sortuz. Hau da, zaintza beharrei erantzuna eman bai, baina zaintzailea behidatu gabe. Eta hori da, azken urte eta markadetan gertatzen nahi dana, ez? Eta askotan komentatzen duguna, ez? Zaintzen merkantilizazioaz hitz egiten dugunean, ez? Diala, egoitzetako langileen grebak diala, beraien baldintzak diala. Edo zer esanik ez, etxeetan lan egiten duten internen egoera laboral erabat irregular eta esan genezake ilegalare bai askotan, ez? Orduan, zaintza beharrei erantzun bai, baina kontuz, zaintza lanetan dabiltzan pertsona horiek ere zaintza behar batzuk badituzte eta horiek behidatu behartzai, ez? Eta hortan bagabiltza proiektu desberdinekin eta jardunaldi hauek diagnostiko horrekin batea bete-betian momentu egokian datoz, ez? Esaten nun bezala gutzako ez dalako bi gauza desberdin du, zaintza beharra eta zaintzaileak ez, dena bat dala, osotasun bat dala, hori ere irudikatu nahi degula gure proiektu estrategikoetan udal osoa implikatuz gai hontan, eta desde logo gure partetik zaintza jardunaldi hauei behidako edukiekin bat egiten degula eta gure konpromiso politikoa aurrera pausak ematea dela eta diagnostikotan ateratzen dian gabezea horiei nolabait ere aurreiten saiatzea, ez? Eta hortan gabiltzala azkeneko hilabete eta urte hauetan, eta nire partetiko eman eskerrak izena emanagatik eta bai gaur eta bai bihar gozatu dezazuela opatzia. Eskerrik asko. Txalo. Listo, bai. Bueno, orain bai. Bia, lehen sandiaten mobila guzteko eta hain ezakit ze hor duden. Bale, bosterriak. Bale, oinik ez dira bosterriak azkenean oso puntual gabiltza, baina olakotan gero beti luzatu egiten garenez, lehenengo hitzaldiarekin hasiko gara, ez? Bueno, Xabik esan duen bezala, zaintzari heldu behar zitzaiola, pandemia aurretik ere bagenekien, naizta, pandemiak segura aski, larriagotu egin duen egoera eta ikusiarazi egin duenez, zaintzari heltzeko beharra.
baina seguraski, aurrekoan ere aipatzen nola, zaintza hola hitza bera ere entzun, seguraski duela urte batzuk hasi ginen gutariko asko entzuten, eta hori zor diogu batez ere mugimendu feministari, eta baita ere, zaintzaileen borrokei, ezta? Bai, helduen egoitzetako zaintzaileen borrokei, eta beste hainbat langileen borrokei, ezta? Orduan, zaintzagaiak problematizatu dituen mugimendu feminista, gaur hemen egotan nahi genuen gaiak kokatzen hasteko, eta igo nahi alasai, eta beraz, aurkeztuko dizuet, ezagutzen duzu askok seguraski, nahi atorre aldai, Euskal Herriko Bilgune Feministako kidea, eta berak hasiko du gaurko jardunaldien lehenengo hitzaldia, ez? Hor, eskuorrian ikusi duzuen bezala, zaintzak erdigunera esaten dugunean, zertaz ari garen, zaintzak erdigunera esaten dugunean, Bilgune Feministak ere askotan aipatu izan du, ez? Zaintza krisia, zaintza grebak ere egin ziren martxoaren 8an, martxoaren 8etan. Beraz, nahi azuri ematen dizut hitza, zaintzak erdigunera ekartzea zer den? Bueno, arratsaldeon, dan hori, lehenengo eta behin eskerrak emon, Itsasori aurkezpena gaitzik. Hernaniko udalari ez, olako plaza bat sortzearren, evidentemente mugimendu feministaren ekarpena gaitik. Ni Bizkaitxarra naz, ez teko guzolako lekurik Bizkaian, beraz, ondo dago ikuste olako gauzak posible direla, ez? Eskerrak emon beba izelan ez plaza hau egunero mantentzen, atontzen, elikatzen da bizen kide eta lagune feministei eta emagineko lagunei, beti alkarregaz gabizelako saltza ezberdinetan. Esan moduen ni nahian az, Euskal Herriko Bilgune Feministako kide, baina, bebai esatie, gaurko hausnarketak ez direla bakarrik Bilgune Feministan egindakoak, mugimendu feministako kide anitz eta ezberdinekaz egindako hausnarketak dakartzat bebai, batez ere, bizitzak erdigunean koordinadora feministan gabizen kide ezberdinen arteko hausnarketak, eta galdera asko, dakitelako bizer dauelako eztabaida saio bat, beraz, galderak apuntatzeko. Bebai azaldu gure dut, nire hitzartzi egungo dela ez, mugimendu feministan emoten dabizen eztabaida ezberdinetatik, zentzu horretan, nondik egiten dodan berba asaltzie importantie iruditzeiat, nik momentu honetan ez dut zaintza lanik egiten menpekotasun egoeran dauen pertsona bat edo nire dependientea dauen pertsona bat ez dekot. Beraz, nire hitzartzea bai izango da, mugimendu feministan emoten diren eztabaida eta potentzial politiko horietatik. Diagnostiko labur bategaz hasiko naz, eso soluzio uste dodalako momentu honetan ja konpartitua da diagnostiko bat dela eta, gehizenok jakintun gauzela, ez? Azken finien urte nahiko txuz gabiz berbetan, kapitalismoa bera, ez? Neoliberalismoa krisi baten dauela, bere mugak topeda bezala, bai egize da, birfundatzeko edo reproduzitzeko gaitasun handize dekola eta horretan dabilela, ez? Zaintza izen da, reproduzio horretarako gune importante bat. Orduen, azkenengo bi urtietan bai ikusi dugu krisian hitzkoitz baten sartu garela eta horretan zaintza krisia benetan azeleratu da, azkartu da eta argitan geratu da. Eta zentzu horretan, bai ikusi dugu mugimendu feministatik, bai dela garaize, gure bai analizi, diagnostiko, begiradak gaurkotzeko, eta esparru produktibo, erreproduktibo guzti hori aintzat hartuz, bai borroka feminista, zein klase borroka eraberritu eta irmo batzuk sortzeko, ez? Zentzu horretan bai ikusten dugu aukera badauela, aukera badau jendartean status quoa edo oinarte kontsentzuzko gauzak ziren moduen apurtu dalako, zentzu hori ikusten dugu, ez? Jada zalantzan ipintzen direla politika batzuk, jada zalantzan ipintzen direla egiteko modu batzuk, eta guke uste dugu horreri tiratzeko garaia badala.
Bale, hau esan da, zein da gure begirada edo zeri begitutzen dotzagukuk. Gure begirada doie bizitza posible edo bizitza sostengatzen dabien jarduera guztizei, ez? Bizibidez berba egiten dugu. Bizitzeko beharrezkoak diren jardunak ulertzen dugu bai produkzioan zentratzen direnak, baina guk batez ere erreprodukzioan jarri nahi dugu fokua, ez? Zentzu horretan, argitara ikusten dalako bizitza ez dela bere horretan ematen eta bizitza bera zaurgarria eta finitua dela. Zaurgarria eta finitua da, gure bizitzak bebai, zaurgarriak eta finituak dira, gure gorputzak berak materia direlako, ez? Zentzu horretan, bizitza erdigunean jartzea edo bizitza erdigunean jartzeaz berba edo hitz egiten dugunien, horretaz ari gara, ez? Bizibideen demokratizazioaz eta kontrol horretaz, bai materialetik afektiboetara, bai materialetatik afektiboetara, eta bai enplegutik jasotzen dugune, baina baita sare ezberdinetatik, komunitatean sortzen diren sare ezberdinetatik jasotzen duguzen horretara. Uste dugulako bizitza bera eta bizitzaren sostenigarritasuna eta bizitza duinek erpin asko daukozela, ez? Dimentsio askotarikoak direla. Beraz, horretaz hitz egiten dugunien, guretzako da batez be dauz bi premisa, ez? Bizitza duinak danontzako eskuragarri zen bier direla, hau da, gure bizitza duina edo gure bizitza on bat ezin da inoz beste pertsona, lurralde, kolektibo baten zapalkuntzan oinarritu, hau da, bata ez dugu ulertzen beste barik, eta bizitza duinak mugak dituz, hau da, buruaskitasunaren ideia horretatik aldentzen gara eta beste eredu batzuk edo beste balore batzuk jarri nahi dugu erdigunean, ez? Justizia soziala, aniztasuna, elkarrekiko zaintza, eta bi premisa horietatik abiatzen gara bizitza erdigunea jartzeko ideia horretaz hitz egiten dugunean. Nik uste bizitza erdigunean edo bizitzaren sostenigarritasuna nahiko argia dela, ez? Nondik egiten dugun berba. Baina zaintza erdigunean jartzen dugunean, ez? Edo zaintzaz hitz egiten dugunean zertaz ari gara. Horretara jotzeko, lehenengo pausue bai bada, azaleratzea zertaz ari gara, ez? Zaintzaz edo zaintzez hitz egiten dugunien. Guretzako bai bada, lehenengo puntua eta importanteena zaintzaren potentzial politikoa. Ulertzen dugulako zaintzaren kontzeptualizazioa eta zaintzaren eredua bera aldatzea guztia aldatzea dela, hau da, palanka bat dela eraldaketa sozial baterako. Baina alan dabe, ulertzen dugu egun, ezin dugula zaintzaz hitz egin, bere zaintza erregimen bidegabe batez berba egin barik, ez? Azken finean, egun zaintzak era bidegabean, era desorekatuan emoten dire, gehien bat emakumeak, emakume langileak eta hein handi batean emakume migratuak direlako zaintza guzti hori sostengatzen dabienak, ez? Horregaitzik, guk ulertzen dugu zaintzak testu inguratu bier direla, kokatuak direla, zaintzaren unibertsalizazio kontzeptual bat ezin da emon, hau da tokian emoten dire, eta tokian emoten diren zapalkuntza enitzetatik sortzen dire. Baina guk bai jartzen dugu, fokoa zaintzaren izaera dual edo bikoitz horretan, ez? Azken finien, badirelako pobrezia dire, ez direnien aukeratzen, esplotazio egoera baten emoten direnien, baina badirelako aukera, ez? Eta lehen esan dodan moduen direlako aukera, jendarte bidegabe honetan eraldaketa bat emoteko. Honekin lotute zaintzak sistema edo osotasun baten ulertzen doguz, hau da, mendekotasun egoeratik arago emoten diren egoerak dire, ez? Hau da, denok bier doguz zaintzak gure biziko ziklo guztizetan, intentsitate ezberdinak badira be, eta hortik, ez? Begiratu bier dugu aldaketa
aldaketa emoteko. Beraz, begirada sistemiko hori beharrezkoa da analisi on bat egiteko eraldaketarako bidien. Ados. Guzti honen aurrien, ez? Zer defendatzen dugu? Zaintzarako eskubide kolektiboa, ez? Hori holan esan da, erresa da. Bai defendatzen dugu pertsona guztiek euren bizi osoan zehar askatasunez eta konpromisoz, bete beharretik aukeratzen dabeen eredu baten, ez? Pertsona orok aukeratzea zenbateraino zelan non zainduak izan nahi da bien, eta zenbateraino non eta zelan zaindu nahi da bien, ez? Eskubide hori kolektiboa izan behar da, hau da, ezin da individualetik ulertu, eta aldi bardinien defendatzen dugu emakumiek ezin da biezela beren bizitzak inmolatu, ezin da bela egon esklabutza egoera baten, baina aldi bardinen salatzen dugu gaur egun ez zaintzea privilegio bat dala. Beraz, zein da irten bidea? Zaintza lanak demokratizatzea, ez? Eta zenan egiten da hau, Euskal Zaintza Sistema Publiko Komunitario bat, ez? Holan, ez? Guk aspaldi, niretzako aspaldi, pandemia oso luze izen dalako, bai gabiz azkenengo urtietan, ez, sistema horretaz berba egiten, jakindakigulako, ez, esan dodan moduen, bizitzeko edo bizitza zaintzeko erabakarra modu komunitario batien dala. Zentzu horretan, zaintzak familiarizatuak, feminizatuak eta razializatuak izateari utzi biher dabieze, beraz, kolektiboki sostengatu biher dire. Zentzu horretan, bizitza sostengatzen dabien esfera guztizek egituratuak egon biher dire, eta aldi bardinien komunitateak eukin behar deuz, berme material eta simboliko guztizek hori eusteko. Hau da, ulertzen dugu administrazio publikoak ardura hartu behar da bela, erantzukizun bat hartu behar da bela, egiturak eta horren zati bat hartzeko, bai ulertzen dugu komunitatean emoten diren zaintza horrek egon bider direla sostengatute, bai komunitatea eta bai publiko horren aldetik. Zentzu horretan, komunitatearen eta pribatu publiko horren arteko muga, dikotomia edo bereizketa horregaz apurtzeko erak tope biher doguz, ez dugulako ulertzen sistema bat zeinetan publikoa bakarrik edo publifikazioan bakarrik oinarritzen den, azken finean ez da bezalako asetzen zaintza lanak behar da bezen esfera guztizek, ez? Beraz, komunitario hau, bai bada ambizio handiko apustu bat. Guretzako arnaz luzeko apustu bat da. Ulertzen dugulako, pedagogia feminista luze baten oinarritzen dela, gure zaintzaren ulerkera aldatzeko apustu baten oinarritzen dela, eta ulertzen dugulako komunitate barik ez dela emoten zaintzaren ikuspegi osoa. Hau da, zaintza lan guztizek ez doguz externalizatuko, ez doguz nahi externalizatu, hau da, zure etxea garbitzea, lavadora ipintzie, zure bazkaria egitie, holako gauzak ezin dire externalizatu, bakoitzaren bete beharretan jausten direlako, bai aldi bardinien, komunitario hori berriro emakumien gain, hau da, feministatuak ez izeteko barriro, egon biher da, ez? Jendarte mailan aldaketa potente bat. Beraz, lehenengo korapillo nagusitetariko hori bat bai bada, ez? Publiko komunitarioa bai, ez dugulako ulertzen bestela edo publifikazioaz bakarrik hitz egiten dugunien begirada partzial bat dalako, baina zelan egin hori, ez? Bi ritmotan egiten diren apostuak. Orduen, sistema guk bai imaginetan dugu alde batetik premiei erantzuten diela, urgentziei erantzuten diela, batez be, gaur egun esplotatuen, prekarioen eta kolapsatute dauzen egoeri, eskerrik asko, aurre egiteko sistema bat bebai izen biher dalako.
Baina beste alde batetik, ez? Ongizate estatua zaragoa doa zen, beste sistema batzutaz, imaginatu, pentsatu, amestu biherre dogula. Alan dabe uste dugu bai badala posiblie bizek batera egiti, ez? Eta gaur egun edo, gaur egun existitzen edo geratzen den ongizate estatu horren mekanismoak erabili aldirela, tarteko bide hori rekorritzeko eta trantzizio bide bat egiteko. Gure intentzioa ez da eredu posibilista bat egitie eta marra gorri batzuk markatu behar dugu, ezin da egon trantzizio horretan merkantilizaziorako lekurik edo privatizaziorako edo negoziorako lekurik, bai beldurra moten dozku ez, proposamen orokorretan eta abstrakzioan galtzeak azken finien, ez dutziela moten irten bidea momentu honetan benetan urgentziaskoak diren egoerei. Eta tarte hori identifikatzeko, guretzako bai bada ez, bide horri bat, egun borrokan da bizen sektore feminizatuko edo zaintza remuneratuko emakumeen borrokak, ez? Bai residentziak, bai etxeko langileak, bai garbitzaileak. Hor badekogu zer hobetu eta tarte hori ez, badekogu jarrite. Aurrera begire, guretzako batez be galdera asko, bai ikusten dugu hiru intzidentzia bide, ez? Alde batetik zaintzaren kolektibizazioa bere horretan, hau da, zer da kolektibizatzea, guztia publifikatzea, privatizazioari ateak istea, hor eztabaida potente asko daude, beste alde batetik zaintza lanak duintzea eta profesionalizatzea bestetik, eta azkenik zaintza eredu emantzipatzaile bat irudikatzea, ez? Bizi ziklo oso baten irudikatzen dugu zen zaintza eredu horrek, ez? Zelan uztartzen diren gure sistema horretan. Lehen esan dudazen moduen, galdera asko dekoguz, bota ingo dutzu edaz, uste dutelako, bizarre, ez da baidatzeko interesgarrizek direla, eta jasotzen badozuen, eta aktan bidaloi, niretzako super ondo. Orduen, sistema horretan, zer agilek parte hartuko ebien, lehen esaten neban zailtasun hori, dagoena hobetzi eta beste zerbait barria egitie bizek batera posible da, ze mugak dekoz, ez? Nola egingo dugu, nola babestuko dugu, zelan egin proposamene zabalago bat, zelan uztartu publikoa eta komunitarioa, eta batez be, eraiki geinke sistema barri bat beste esfera batzuk kontutan hartu barik, hau da, inguru bizigarriak, lanaldiaren eztabaida guztia, migrazio politikak, herritartasuna, ez? Eta bar luze bat, posible da horrelako zaintza sistema publiko komunitario bat, erreforma fiskal bat barik, ez? Hor galdera asko dauz. Eta, ez dakizena noien denporaz, bai. Eta, guzti haue esan da, mugimendu feministatik bai emon doguz, hainbat hausnarketa eta bai ikusten doguz, urrengo epe lagur luze, luzea komento dutzuetena, epe luze horretara biderako trantzizioan nundi jorratu, ez? Lehen, itzarok komente deu, mugimendu feministan nik uste greba feministetatik lortu gendule, zaintza bera problematizatzea, inguruan jartzie, medio guztiak berba egiten biren, momentu baten, instituzio guztiek, mundu guztiak egiten ban greba, zaintza, baina esango neke, zaintza bera problematizatzea ez dugula benetan lortu, osasun krisia edo COVID krisi horretan zelako azelerazio bate emondaben, horren bitartez lortu dugu benetan pilak jartzi eta hausnarketa mai gaineratzie planteamendu serio hau batekin, ez?
zelan ez, ez gara bakarrak, Eusko Jaurlaritza bere planakin dabil, eta hor ikusi biharko da, zelan uztartzen dugun planteamentu horren idealak, eta mugimendu feministan emoten diren eztabaidak. Orduen, momentu honetan, mugimendu feministan no kokatzen gara. Ibilbide bikoitz baten gauz, alde batetik zaintzei edo zainketen buruzko begirada feminista eraikitzen gabiz, seguru dakizuela, hausnarketa kolektiboak egitea, askotan ez da erreza, oso aberasgarria da, baina tempus oso markatuak dekoz, eta beste alde batetik, sakoneko eraldaketa horretara bilatzen dugunean, proposamen berriak eraikitzen eta urgentzia horrei zelan erantzun planteatzen gabiz. Uste dugulako bebai, egunerokotasunaren politika erdigunean jartzi eta bai gaineratzi importantia dalako feminismoaren balioetako bat mikropolitikan egondalako betidanik, ez? Beraz, gure iparra, guztiotzako zaintza eskubidea bermatzea, baina guztiok zaintzarekiko ardura konpartitu bat eukitzie da. Ez dugulako ulertzen bata bestie barik, ez? Orduen, labur bilduz, zeintzuk dire erronkak. Zaintzalan enatzen dauzen harreman sozial, ekonomiko, kultural, politiko guztizek demokratizatzea eta sozializazio prozesu baten jartzea. Prozesu hau kokatua izen biher da, Euskal Herriko borroketatik abiatu biher da. Aldi bardinien arlo instituzionalean aldaketa sakonak emon biher dire, politika feminista radikales berba egiten dugunien honetaz gabiz berbetan, eta zaintzarako eskubide kolektibo bat bermatzen da bezen egiturak sortzeko hausnarketa edo prozesu zabalak eratu biher dire. Zentzu horretan, zaintza zerbitzuen, existitzen diren zaintza zerbitzuen berranteolaketa bate biher da, eta hor bai sartzen dugu, ez? Epe erdira publifikazio batez berba egin biherko genke, gure iparra beste bat badan be. Zentzu horretan, bitartean pedagogia feminista bat egin behar dugu, hau da, privilegioez hitz egin behar dugu, gizonen privilegioez, instituzioek ardura hartzea, zuritasunaz, eta zentzu horretan ezin dugu zaintza sistema eraldatzaile batez hitz egin, migrazio politikez ez badugu hitz egiten, eta horretan guk egin aldogun hori gure esku hartu barik, ez? Guk paradigma zabalau baten kokatzen dugu, zaintza sistema publiko hau, Euskal Zaintza Sistema publiko batez hitz egiten dugu, eta zentzu horretan erabakitzeko eskubideaz hitz egiten dugu, ez dugulako ulertzen sistema hau posible danik burujabetzara trantzizio bat egin barik, ez? Azken finean gure lurraldean erabakitzeko ahalmena lortzie, dalako politika honek martxan jartzeko albide bat. Zentzu horretan, arnaz luzeko prozesuak egiten dugu zen bitartien, urgentziako egoerei erreparatzea, eta horretatik mugimendu feministak ez, etxerako lan handi badeko, eta da, momentu honetan, borrokan dabizen emakume guztioi, aitortza, babesa, eta mugimendu feministaren zati handi bat horretan jartzea, ez? Beraz, helburu hori argi izanik, epel labur erdirako egin beharrekoak, zaintza remuneratuan inguruko aitortza eta babesa, gaiarekin kaleak hartzea, hau da, inkomoditateak sortzea, interpelazioak egitea, batez ere momentu honetan indarrien dauzen gobernu eta erakundeei interpelazio zuzen bat egitea, eta azkenik aldaketa honek artikulatzeko gehiengo zabal bat sortzea, ez? Akordio berri bat sortzea, erremugimendua, eragileak, sindikatuak, mugimendu feminista zelan ez,
borroka ezberdinetako eragileak, guzti horrek aintzate hartuko dabezen prozesu zabal bat martxan jati eta hortik abiatzea benetako aldaketa, ez? Uste dugu, momentu epelaburrerako estrategia bai badala, kaleak hartu, intzidentzia eta proposamen politiko zabal bat mai gaineratzea, ez? Eta bai, eta guzteko azten bukatzea ez ideia horrekin, ez? Lehen egonaz begiratzen elkar zainduz arriskutsuak gara. Azkenengo urtien bebai asko entzun dut, ez? Elkar zaintzen garen herria garela, nik ez dakit bagaren herri hori, baina segunu nahi dugula izan herri hori, ez? Eta uste dut importanti edala ideia horregaz bukatzi, elkarrikitasunaren ideia horregaz, elkar zainduz arriskutsua garelako, baina elkar zainduz aldatuko dugula guztiz, ez? Eta honantzik, eskerrik asko. Bueno, denboraz oso ondo goazenez, nik uste merezi duela zabaltzea galdera, hausnarketetarako tarte bat, hau da gaian lehenengo aterrizaje bat, eta nahia hemen dagoela aprobetxatuz, eta jakinda ez, aparte hartu duzula bizitzak erdigunera eta horrelako espazioetan, zakit galdera zehatzik baduzuen edo hausnarketarik konpartitzeko. Animatu, oso gutxi gaude, etxean bezala, familian. Zer da, mikrofonoekin? Jendeak galderak egiteko. Bale, baduzu bat? Bai, bale, bota. Ez galdera, nik ez. Mikrofono hartu duzunez? Saiatu behar. Badukazue baten batek galdera bat? Agian oraindik azkarregi da, prozesatzen ari garelako, baina nik banuen nahia galdera bat, bota dituzunetan, ez dakit eman dizuen denbora baloratzeko, ze orain txari gara pandemiatik ateratzen, baina egiten ari zineten lan hori, ez? Pandemia aurretik ere, ez? Egiten ari zen hausnarketa guztiak eta dagoeneko gaia problematizatzeko egindako aleginak eta pandemia alertu zenean, ez? Izan zen momentu bat esateko, hontan ari ginen eta guazen, ez? Predisposizio bat, ez? Eskaintzera pandemia aurretik egindako hausnarketa guztiak pixkat jartzera pandemiaren kudaketaren esku bezala edo, ezta? Eta hor sortu zen horrelako mai bat edo, ez? Okerrezpanago saiatzeko zaintzaren esparruan soluzio batzuk, edo, proposamen batzuk plazaratzen. Zertan geratu zen hori 2 urte hauetan, ezakit, galdera pertinentea dene, baina, bai, jakemen gauden eta denbora dugu. Bueno, bai bada pertinentea, zelan ez. Nik esango neke, gu mugimendu feminista moduen, heldu ginela COVID-a baino harina hau, jardunaldi feminista oso potente batzukaz, eta etxeko lan asko gaz, ez? Batez be, dekolonitatearen afera, eta zaintzen afera bai, izan gure agendako bi elementu importante. Karo, ze pasetan da pandemia dator, eta bai, guk ikusten gendun, lehen komentaten naban, potentzialidade politiko hori, guazen zaintzez hitz egitera, momentu honetan horren agerian geratu dan krisi bateri erantzuteko. Baina gero aldi bardinien, pandemiak mugimendu feminista eta beste hainbat mugimendu, itzi bazen egoera oso latz batean, ez? Eta uste dut lehenengo momentu baten izen ginela kapazak tentzionateko, eta jartzeko, ez? Eztabaida erdigunean, eta nik uste dut aurreko lan guzti horrek bai balizo izen bala, lehen komentetan neban estatusko edo kontzentuzko ideia batzukin apurtzeko, lehen lerroan lanien egon ziren guztizek, guztizek gehienak emakumiek zirelako, ez? Eta oso agerian geratu zen, eta jendarteak ikusi eban hori, ez? Baina, guretzako prozesuak ez izen behar dire betik gora sortutako prozesuak. Eta 2 urte hauetan nik uste dut asko kostatu jakula horrelako prozesuak martxan jartzea,
mugimendu feministako talde askori kostatu jakulako barriro gure dinamika propioak eta elkartzeko eta guk politika egiteko era hori barriro berreskuratzeko. Azken finean, feminismoa oso gorputzean zentratutako mugimendua delako eta egoteko eta elkarrekin hausnartzeko mugimendua, ez? Nik uste dut bagabizela barriro, ez? Ilusio hori sortzen, lokaletik indarmetaketa hori eitzen, eta mai hori eratu zen, baina, bere horretan geratu zen eskinelako izen bez, hausnarketa kolektibo hori forma moteko kapazak, bai aldi bardinen, bai lortu gendun hausnarketa asko biltzea, eta koordinadora bat osatzea, ez? Eta lan asko egin dugu, oso teorikoa, oso edukiez beteta, baina oso emakumeen esperientzietatik abiatuta, ez? Eta nik uste dut hori bai balorean jartzea importantea dela. Hori bai uste dugu dela momentue, urrengo pausoa emoteko eta guzti hori egindako lan guzti hori nahiko izkutuan geratu dana, kalera atateko eta hortik intzidentzia politikoa lortzeko. Desadostasunik, bai. Mikrofono gabari naiz.